Adide ziklo bat, da elektrizideko familiako ziklo bata, eta nahi dago esan automatizazio eta robotika industriala. Orduan ziklo honetan dedikaten gaz makinak automatizatea, makinak montatzea, eta gero makinai segimento batein, mantenimiento batein txiko bera. Horre ziklo honetan emoten di gaxa automatizazioiko, pneumatika, hidraulika, automatizazio elektriko, regulazio, komunikazioz industriales, eta dauke orokorrin gauza bi etxen di. Alderdi batetik montaiak etxen di, eta beste alderditik etxen di programazioak etxen di, makina buruz, automatakin etxen di, automatiz ordenagailu txiki batzuk, hemen agertzen di honek automata, PLC deitzen diz, eta gero honek mutila bukatzen da benin ziklo hau, normalmente dedikaten di, mantenimentua dedikaten di, ofizina teknikuta dedikaten di. Ziklo dauke urte bi hauke, lehengoko urtien emoten di asignaturak ekaini arte, eta gero etxen dabe, biharrengoko urtien emoten dabe otzaili arte, eta gero praktikak etxea juten diz. Praktikak intentatzen dugu beti, ikasli juti enpresetan garatuko daben euran ziklu, eta gero suerte bizkatea asmotan bertan gelditzeko.